publikazio bat, jadanik kasi urte erdi munduan darama liburu batena, baina jarraitzen duena berdin interesgarri izaten eta tamalez aktualitateko gai izaten. Nik sinisten dizut, deitzen da liburua, azpitituluak asko esplikatzen du liburuari buruz, eta esaten du dela bortxaketaren kultura eta San Ferminetako kasua hori lantzen duela. Idazlea da Samara Bete, hemen daukagu, eta liburuak kaleratu dute Txalaparta, Berria, Elkar eta Jakinek elkarlanean Aleka bildumaren barruan. Samara Bete jain zen Lotxarabekin 1991 zabaltzen, eta izan da Berriako kazetaria, uste duzez, orain unibertsitate munduan dabil, eta azken aldiak liburuari buruzko hitzaldiak ematen ere bai, gizarte sailean aritu zen lanean, nagusiki, eta 2015ean Ricardo Arregi kazetaritza saria jaso zuen kazetari berria kategorian, eta saria jaso izan ez balu ere, nik lankide izan nuenez ziurtatzen dut, zertifikatzen dut oso kazetari horra dela, eta bere dozein artikulu irakurri duenak aski ongi daki. Eta horren froga da liburu hau bera. Bertan kontatzen da 2016ko San Ferminetan gertatu zen talde bortxaketa hura, gerora edabideen eraginez manada kasuaren etiketa horrepean edo ezagutu zena, eta esan nuke liburua dela holako kasu horren inguruko guinen deskripzio bat ez. Kasu horrek eragin zituen guinak deskribatzea izan dela zure kezka, saiatu zelako, esan nuke, erakusten kasu zehatz hura ez dela salbuespena, baizik eta sintoma. Zertan da, zeren sintoma da, zer da kasu horretan ikusten den.